Azaroaren 21 eta 28an eta abenduaren 3an eta 19an Gernikako astelenak. Gernikako azokan murgildu, pintxoz pintxo euskaraz eta ezagutu Gernikako arbolaren garrantzia. Azaroaren 19an eta 26an eta abenduaren 3, 10 eta 17an Jai Alai. Ezagutu zesta punta kirola barru-barrutik, jaso ikastaro praktikoa eta ibili munduko kirol bizkorrenean. Azaroaren 19an eta 26an eta abenduaren 3an eta 17an Txakolina Gernikan, itsasmendi upategia. Dastatu nazioarteko mailan ospe handia duen Txakolina eta ezagutu upategi bat barru-barrutik. Gernika Lumoko Udala eta Turismo Bulegoaren eskutik, azaroan eta abenduan erdu Gernikara. Bizipenak ez dira bizita gidatuak, zu zara protagonista, ondo pasa, ikasi eta bizi.